Eta zergatik hartzen duzu parte Berbalagunen? Ez dakit oso niz. Bueno, ez, hasieratik hasi nintzen, euskara praktikatzeko eta hori bakarrik klasearekin eta hori gutxi zen, orduan, pensatu nuen, hori, euskara jakiteko praktikatu behar dut, eta aukera, primerako aukera zen, ez, segon klaseetan, ze hori pareko jendearekin hitz egin, hori igual, eta horregatik, mugitzen duen bazatik ez. Eta zer ematen dizu Berbalagun proiektuak? Lagun pila ezagutzea, jende berria ezagutzen dute herrian, eta ni gainerare orain ez herria bizitzen, orduan, herriarekin mantentzen dut pizkatarreman. Hori da, ere hona. Aurten ze espero duzu? Ez dakit. Pizkat, berriro, pasan urtean ez nintzen, orduan, berriro, hemen egotea, eta, gainera, horrein lan egiten dut euskaraz, baina, ez dut behar berez, baina, ondo pasatzea, eta, jenderekin harreman mantentzea, batzuk ez egon, ez gara kontziditzen beste esparruetan, orduan, oso,